Iñaki Etxebeste eta Markel Arriola bengoa. Egunon, bisoiri. Mentxe zeuzkagu, bisope zain, gaur basuen inguruan berba ingo dugulako, basua, urte sasoia, udazkena. Azteko eta hemen jaigarten da, ez da, bine bat udazken sasoian gauzela. Ez da, aparkaleku hau, normalean nola egoten dan, ez, edo... Bai, aparkaleku hau beteten da bereziki udazkenin, parretxikotan entorten dalako jentie. Baso bat oso politxean, estetikoki, pasiorako, urkiola oso gertu dau, eta bestela jente asko torten da pasibuen eta baina udazkenien batez be. Bai, ikusi gaina baton bat mendiki boltien ja, hotzaria beteta. Proposatuko benean, reportaje hau ikia, beriela esan zegoen baso, honetan, konta iguzue, nun gauz, zergatik baso hau? Aramaixoko oleta hau zuen gaz, oso entitate baino gehiago doke, konsejua da, eta, berez, nahiz eta segun eta 6 alkapenetan, kokatu algare bai Araba alderuntz, bai Arabako beste eremu batzutarantz, ero Debagoienan bertan be bai, baina isuri alde Mediterraneoan gaz, eta hor mugan gaz, gainontzeko Debagoienako gainontzeko eremu asaz. De hecho, izango litzake, ongutxi bile gara dituzten, izango litzake Debagoienako eremu, isuri alde Mediterraneko eremu bakarra. Behar bat igual sonatxon bat oinati aldian, urbi alderuntz, berez urek Mediterran aldera doitzenak, baina lan garbi, hau izango litzake bakarra. Eta hori garten da, basuan bertan? Ez pentsau. Hemen larrei ez. Bada eremu bat hotzau, igerriko zabien. Otxandixo askotan izaten da EAE mailan behintzet eguraldi iragarpenak emuten dizenien leku hotzenetariko bat, oleta be oso hotza da, eta hor badauko eragine, alturiek badauko eragine, baina vegetazio aldetik isurialde Atlantiarreko ohiko baso bada. Hemen gauzen ez guazen konde basora, ez da? Hori da. Guazen barrura. Venga. Ingurura begiratuta, zer da topauko duguna momentu honetan? Konde bason, esan gehike nagusi pagadixe dala, aristixek injar ondixe dauko. Askotan aritzak ikusten die pago barruen, baina aritzko puruen eka ondixe da. Eta tarteka konifera landaketak. Izei landaketak, pinu gorrixe, apuru da anetik. Baina, da baso bat oso azalera ondikue, dauko alde baten horixol, bestien anboto, anurkiola eta behien oleta. Neiko terreno laue da, eta bada baso bat biodibertsitatea aldetik eta basogintza aldetik oso interesgarria dana. Udazkena dela igartzen da, zapaltzen duenean lurra izan behar kras-krasaz gabitz, hoxe dalako ez da, ostruak botatzen dituen garaixa. Zertan igarriko dugu, baso baten udazkena dela, hemen begiratuta esaterako? Udazkena zela baitz izan da baso bat zuaitzen dako, landare askon dako, da azten izteko garaixa, eta negurako prestatzeko garaixa. Eta bakotxa bere moduan badoie prestaketa egiten. Ostuak botatze hori, bada negurako prestaketa lan bat, eta hor igarriko gau apur bat. Askuntza geratu itzen da, kasu batzutan asko apuratzen da bien espeziak badaz, ezken unera arte azten da bitzenak, bigarren askunde bat, udaberriko eta udazkeneko askuntza daukienak. Baina orokorrian da hori, ez da pixkat negurako prestatzeko garaixa. Eta, ostuena da adibide horretako bat. Igual usta garaixe. Alde bat iperretxiko jasoteko garaixe, kastainak, eskurrek jasoteko garaixe, kurretxak beste frutu pilo bat bai. Egur usta garaixe bedu azkenien azten da, ostuek bota ostien azten da. Geixau negura begire, baina oin azten da. Apur bat da, zela baiz bada oparotasunan garai bat bai. Aurtengo, ezaugarrietako bat urtiari berari dagokionez, da, uri gutxiko urti izan dela, bero askoko izan dela, udazken betian gauz, eta udazken zatia handi bat behintzat oso ziku doia baita. Hori basoan zertan igarriko dugu, lehen komentatu ez duzu, ostruetan euretan ikusten dela, ez da? Berde asko dauela. Hori da.
Aurten ikusi dugu udaran be bai, arbola askok ostu bota dabiela, askok bota dabe ostu berdetan. Hau da, ez zaukien neiku eur evapotranspirazioa edo askuntza horri aurre itxeko, eta indabiena da ostuek bota. Ostuek udaran bota edo udazken hasieran bota, eta horrek eragin dau askuntza oso txikixe aukitxie. Estres hidriko eta zibiliko ginekin hitz egiten. Estresa fisiologian hitz egiten gabanean da egoera ez ohiko bat, eta aurrian zelan jokatzen dauen bizidun batek ez. Landareen kasuan aurten gertatu dena da, uran lurruntzia ostuetatik da mekanismo bat lurretik ura ateratzeko, imagina hogeinke jeringila bat, horteke ure hartzen dabitzena, ura eta elikagai asko lurretik hartzen dabitzenak, eta aurten bero asko horrekin egon dena da lurruntze asko. Gainera ez dago iririk apena zein, lurrien ur gutxi dau, eta orduen geixako ez da bitxakako. Orduan, gu jeringila batea zabitenean saiatzen ur gutxi edo leku gutxi dauen leku baten ura ataten, hor sortzen da presiño batzuk, ez? Emboliak sortu aldauenak eta seberua edo oso latza baldin bada estres hori, barruan dauzken tutu berezio batzuk apurtu behin inaldi esanak. Orduan hori izan da erakusle, Markelek aipatu berri dagoen ostuak lehena botatzeana eta askuntza be asko mugatu izan. Orokorrien esan duten moduen, izan da emankortasun oso bajuko urte bat, askuntzak oso txikixek izan diezelako, frutu ekoizpena bai oso baju izan da. Perretxiko ekoizpena bai sortu da bolako sensazio faltsu bat, ze leku batzutan asko egonda, isurialde Atlantiarrien batez beurixin jauen lekutan asko egonda, baina isurialde Mediterranearrien oso gutxi egonda. Eta ingesen kalkuluen arabera, orotara hartute egondan ekoizpena, izan da beste urte batzutan baino asko ekoizpen bajua ba. Esan dugu, ezta? Basuak berak zer egiten duen, udazkenean, zela antolatzen den bera, edo zela kudeatzen den bera, basuak dakon pertsona batek, edo basuan lan egiten duen batek, zeuek esaterako, ezta? RS kooperatiban. Udazkena garai lan askoko garaiz esaten da? Bai, udazkena alde batetik markatzeko sasoie, hau da, markatzen dugu ze zuhaitz botako diezen. Segatik udazkena guk ostozabalekin itzen dugu lan. Ostozabalak ostu egaltzen da bienien adaburu asko hobeto ikusten da, elkarren arteko harremanak hobeto interpreta baldiez, eta orduen hasten ga marketan. Hortik aurrera, hasten dien mosketako bai, garbitzu bereziki udaran itzen da. Oin bai garbitzen da zertarako landaketetarako. Landaketak itzen diezenien, normalin hilaraka garbitzen diez basuek, bai harramak apartauaz, ero bai sasixe moztuaz, eta hori behoin itzen da. Oin arte, landarien zuhaitzen inguruan berbetan egon gara, nolabait esateko flora esaten xako norren inguruan, baina baso baten fauna be badau. Ez du ikusi, guk momentuz behintzat ezer, baina betzen dut hemen egongo dala, ezta? Nolabait inguratuta egongo gaiela. Udazkena zela bizi daude animalixek? Bueno, bai, udazkena eurendako be usta sasoi bada, asko jaten dabe, udazkenien. Batzuk mobilitzen diez, migrazio fase betien gaze bai. Eta horretarako baliatzen dabe batez bez. Alde horretatik, animali askondako behintzet, urteko sasoirik oparuen eta zoriontxuen izango da. Ikusi izan ditugu bai, ezta? Pelikuletan eta bat eta beste, badanak intxaurrak edo bestelako fruituak gordeten negua pasaileko hortarako momentu bada? Bada. Juergarako bai, oreinak be juerga betien David, oin puntuan, edo bukatzen ja. Juerga esaten duzunean? Esan da? Horroaldia. Horroaldia esateko, euskeraz. Eta dauze, kortejo sasoia da, eta horbean hemendik hartuta, ona be, bertara be, sartzen Dabitzen orein horrek, Dabitzen reproduzio fase betien. Hau da berrira begira, kuñak eta ukiteko, ezta? Udazkena bera, urte sasoi arriskutsua da, basuan dako ze arrisku egon aldia baso baten, udazkenian ziar? Historikoki, eta hemen hasten diez gauza desberdinak, Historikoki udazkena eta negu hasiera isurialde Atlantikoan, Euskal Herri osoan, zu garaia da, gauza askotarako erabilitzen dena, larriak berrezteko,
ondarrak, hortuko ondarra, basoko ondarrak erretzeko, garbitzak egiteko. Baina urte batzutatik ona, zelabait hori debekatzen edo regulatzen joan da, eta horrek eragin desberdina dauzke gaur egun. Eta gero bestalde batetik, bai da garai bat, baldintza oso egokiak ematen dienak zuak edatzeko, isurialde Atlantikoan batez be. Zegatik, da garai bat, hego haizeak, hezetasun maila asko jaisten dena, ondar asko dau, ondio degradatzen hasi ez dena, hezetasun falta horregatik ez dena hasi deskomposatzen, zelabait esan da. Eta, bai, faktore horrekin, denbora honakin eta abar, sute bat ematen baldin bada, izen jatorri aksidental batetik, mugitzen dabitzen pinu batzuk kable baten onduan eta txispa bat sortzen da, puente elektriko bat sortzen da, eta hortik abiatzen alda sute bat. Ero, norbaitik egizien jutzelako, nahi eta eronegarik, asko edatu diaz. Historikoki 1989 izan zen EAE mailan zute gehien metatu zen urtia, erabintza registroa da benetik, baso zutiak, hobeto zen da. Eta bai, aurten hartura berezisa dau, hezetasun falta honegatik, eta gero apar bat bai historikoki ez dugulako eduki sekula gaur gaurkoz daukogun basabeian garapena. Hor, parametro nahiko konplexua dituzten modeluak eta erabiltzen diez, baina ulertzeko daukogun erregaia basuetan oso altua da gaur gaurkoz. Iñaki Txibeste eta Markel Arriolabengoa, eskerrik asko. Gaur baso hau konde basua ezagutzearen, bertatik pasio bat emuten laguntzearen, eta hainbat kontu kontatzearen basuak eta udazkenan inguru. Eskerrik asko Bixiri, torrengo arte. Eskerrik asko.